Y para alguno con que torre la esto txapelen kanalera eta hemen gaude nakairen kanpaina, beren gure txanda pasatu beharko dugu, eta bi gauza gerta daitezke orain. Markusek gu erasotzea, edo gutaz paso egitea, eta gu joatea bueltan gero joateko hegoaldera. Beraz, espero dugu bigarren aukera izatea. Agur. Vale. Vale, orduan joango gara etxera eta gero hegoaldera. Vale. Zek teknologia hartu dugu orain. Bai, txakura bidean joango gara. Beraz, ona. Joan gara basotik. Diplomazia. Skenkelkral sechuklevetsamunde. Klaks! Vale. Itza. Vale. Vale. Hori alde batetik. A ver. Orain txanda pasa. Agian hortik eskabenak daude. Horrantza joan bargaren ez. Ba, ikusiko dugu. Oibango da borroka seguro. No lo he encontrado. Onda pasa berriro. Borroka bat behar du behintzat gauza horiek. Nola esateko. Mantenimendu bajisteko eta positiboan egoteko.
Vale, alto elfoak. Baina joango gara askarrago. Martxa pausoan. Hore eskabenak. Ona eta horrengo txandan helduko gara. Vale, hor eskabenak daude seguro. Edo agian ez, baina ekialdera hegoaldera joan behar gara bai edo bai. Vale. Orduan hemen txanda pasa. Eta horrengo joango gara hona. Baina agian zeo zer egon daitek. Eskabenetaz aparte zen nahi dut. Vale, txanda pasa askarra, bentsat ez da Mortal Empire bezalakoa. Mada espada. Horren gauza gehiago daude hor. Ez, bale. Orduan mugimendu normala eta ona joango gara. Ez dago beste aukerarik. Don't cross wires. Aira, borrokara goaz. Ez dakit ze moduzko jokalde izango den, baina bueno, aurrera. A ver. Venga, ya sé, tío, bat da. A ver. Guazen borrokatzera. Etengo dugu miniaturatxo txikiago bat. Héroes del clan. Uste proiektilak ez dituztela. Baina, bueno, a ver.
atzera. Eta hemen. Ez. Lehenengo taldea. Dantza batzuk hor. Eta beste dantza batzuk. Lari batzuk hor. Eslizoiak aurrean. Ze magia dauka. Mendabal, bale. Zu hor Nakai. Zuek hor eta zuek hor, bale. Ikusiko dugu zer dakarten. A ver. Guerreros del clan, corredores de sombra, que hoy izango diren nahiko mingarriak. Guerreros del clan, lanceros del clan, guerreros gehiago, lari gehiago. Vale, teatuko gara eurek etortzen den horantza. No, ez, bueno, gu joango gara pizkanaka. Pizkanaka aurrera. Ez lasaiz daukagu presarik. Berrogeita sortzi. Berrogeita sei. Kaka. Bueno, oinez. A ver, hor. Mina egin dezakegu. Aurrera. En vuelta. Pero bueno. Suek. Suek. Bueno, mantendu hor bitartean. Suek. Horra zuek. Eta zuek joan. Astea. Zuek mantendu hor. Zuek. Horra. Zuek joan. Horra. Zuek joan horra. Vale.
Guztiak daude horrokan, ez? Zona Zula. Horra. Eta zu... Bat... Hor. Eta duzu? Vale. Hemen. Horra, zure joan atzetik. Herri horra atzean, zuek. Atzetik, zuek horra. Vale. Sargax. Tok. Var Tok. Horra. Tliok, Tok. Joan horra. Baitzen beharko dugu. Bueno. Hor. Soda's us. Soda step. Frente berriro. Bai, asko sufrituko dugu, baina bueno. Sortzi, bale, falta zaigu puntu bat gehiago. Arraso, Juan. Ez, bidente hil behar duzu, Ja, berden zait. Osa, hil alditu zuen guztiak. Juan, mugitu. Segurazki ez bilduko. Bueno, bukatu du batalla. Bueno, eskan kontra hasta beti da zaila. Beraz, ba, bueno, esken mina asko egin dugu. Azkenean, osea, ere korreo de sombra gutxi zituzten.
Hau da gehien sufritu duena nivel izigo da. Gaina bi armaden kontra borrokatu dugu. Eske bendabal izate izan da oso garrantzitsua. Eseri flankotik erabiltzen badugu. Eta zenbait unitate elkartu beharko ditugu mantentze lanak merketzeko. Vale. Orduan. Eso, eta zu. Vale. Justo igo da niveles. Vale, fora. Nada, beharko genuke. Hau alde batetik, hemen. Edo garrantzitsu izango dela. Vale. Egun da zazpi. Ya zer dagoen hemen. Vale, bai garrantzitsu izango da.
Tren bai txanda pasa. Lau txanda, gogorra izango da. Bale, hor eskabenak daude. Orduan hitzari esaten badu gamenera sotzeko. Taxlan joan da pikutara. Bueno. Hitza bintzat hor daukagu. Baina, bueno, lautzan da horiek. It's a skink tech. Teleport. Not scribes. Begira hori, gero, orain. Hongo gara horra. Itzateko. Densla. Shucks las Nuit clan. Malfunction. Ja. Jahav. Sazuchalok terhers. Itzateko. Retul kakora kaiusla. Teklio. Vale, perfecto. Oh, nivel de ciudad. Vale, bigarren nivelera. Tren baitzan da pasa. Ben, behintzataren positiboan gaude. Vale. A ver. Zer gertatu daitekeen. Ja. Asetzen badugu esan du iesik egin. Horra. A ver. ¿Qué es? A ver. Oli es. A ver. Ver.
pasa berriro. Izan dakizton kagada. Ez dena da, osea, astia sartzea gure armadan, baina ez du nahi. Oso ondo. Vale, a ver. A ver. Vamos a explorar es. A ver. So. Vale. Orain horra. Ez du jokatuko, ez du merezi. Vale. Hor. Lan Frester pikutara. Orduan Google. Bueno, lagunos, oraingoz utziko dugu hemen, eta horrengoan gehiago, agur.